Gipuzkoako Futbol Federazioko presidentea, beste federazioetako ordezkariak, eta Gipuzkoako futbol sarea osatzen duzuen, Jaun Andre eta dizkideak, arratsaldeon guztioi, eta nik ere eskerrak eman nahi dizkiot errealari toki zoragarri hau gure esku ipini duelako ekitaldi honetarako. Nik ere irakurri egingo dut, Manu. Gaur jakin dut euskara hizkuntza zaila dela eta bazpare, hobe izango da. Bai, pailo badek izan dut, hobe izango da irakurtzea. Bestela, auskalo. Gaur, aurkezten dugun ekimen hau, eta hizkuntzaren eta kirolaren ikuspuntutik oso ekimen garrantzitsua da guretzat, konturatu zaitezen planak duen garrantziaz, kirolean euskara sustatzeko plana da, gure sailetik egin eta Eusko Jaurlaritzaren gobernu batzordean onartutako plan bat. Gobernu osoarena da, naiz eta gure sailak aurkeztu, eta bere helburua izenak dioen bezala da euskararen erabilera sustatzea kirolaren arloan. Eta kirolak hainbat modalidade ditu, hainbat disiplina ditu eta hainbat maila ditu adin guztietan, eta plangintza honek danari heldu nahi dio, baina danari batera ezin da, eta planak daukan ezaugarrietako bat da, helburu nagusia izanik kirolaren arlo guztietara euskararekin iristea, helburu nagusia da lehentasunak ipintzea. Eta lehentasunak ipintzerakoan lehenengo eta behin kirolari gazteenak hartu ditugu gure jomuga bezala, haurrak eta gazteak. Askotan esaten dugu, eta orain, hezkuntza lege bat egiten ari garela gehiagotan gainera, danok konturatzen gara hezkuntzak etxean eta batez ere ikastetxean duen garrantziaz, danetarako, baina baita hizkuntza gaitasunak hartu eta euskararen normalizaziorako ere, eta askotan esaten dugu eskolak bakarrik ezin duela. Eta eskolaz kanpo egiten diren jarduera hoietara ere eraman beharra daukagula euskara sustatzeko ahalegin hori. Batzuk suerte eduki dugu, etxean umetatik euskara ikasi dugu, baina eskolaren bitartez euskara familia askotera iristen ari da, eta horietako askotan ez dago euskararik. Eta aurro horiek eskolaz kanpo, ez da Gipuzkoako kasu, tokirik gehienen kasua, baina Euskal Autonomia Erkidegoko beste batzuen eta bai, eskolaz kanpo euskaraz hitz egiteko dauzkaten aukerak oso mugatuak izaten dira. Eta horregatik da garrantzitsua eta da kirol plan honek daukan lehentasuna, lehenengo eta behin aurrei eta gazteei zuzentzea eta hoiengan sustatzea euskararen erabilera modu informal batean kirolaren bitartez. Kirolean euskara sustatzeko planak lau oinarri ditu. Trebakuntza, erabilera, berrikuntza eta sustapena. Eta gaurko ekitaldi honetan trebakuntzaren arloa da jorratuko duguna. Gazteak dira euskara modu normal batean hizketan ipini nahi ditugunak, baina beharrezkoa dugu, eta orain kirolaren arlora nator, ume horientzat erreferenteak diran figurak ere euskaraz hitz egitea. Nik neure biziaz hitz egin dezaket eta seguru zuek gehienon esperientziarekin batetarriko dela. Ni ikastolako kumea naiz, baina gure kirol irakaslea, soinketa irakaslea militar bat zen. Eta arek castellanoz hitz egiten zegoen eta gure kiroletako esperientzia naiz eta ikastola batean ikasi, gaztelaniari lotuta zegoen. Baina suerte eduki genuen, ze gure ikaskide baten aita tematu zen futbol talde bat asatu behar genuela. Eta bera bihurtu zen gure entrenatzaile eta ere guri euskaraz hitz egiten zegoen. Eta beraz, futbolean egindako lehen pauso haiek, gure kasuan, euskaraz egin genituen. Bueno, esperientzia hori da, gaur zabaltzen dugun programa honen bitartez, bultzatu nahi dugun horietako bat. Eta da, lehenengo jomuga bezala, formakuntza eskaintzea, entrenatzaileei eta arbitroei, beren lana euskaraz egin dezaten. Epaile horiei zer eskaini behar diegu? Batetik, modu orokorrean jasatzen duten entrenamentu hori, trebakuntza hori, gaitasun hori, euskaraz jasotzea. Eta horrekin batera, eskaini behar dizkiegu teknikak eta estrategiak beraien lanean, euskara ere sartu dezaten modu natural batean. 8 eta 18 urte bitarteko gaztei buruz ari gera, hemen aurkezten dugun plangintza honetan. Gaur banatu den txosten honetan, kiroletikek egindako honetan esaten da, 8-18 urte bitartean
kirola egiten duten 10 gaztetatik 5 futbola praktikatzen dutela. Beraz, hemen pausu bat ematen badugu, kirolaren munduan pausu handi bat emango dugu. Eta horretarako behar ditugu, beste batzuen artean, entrenatzaileak eta epaileak. Baina baita ere, futbol klubetan jarduten duten beste pertsona asko, hoiek ere lagunduko dutelako giro bat sortzen euskararen erabilera naturalagoa izan dadin. Eskertu nahi dut benetan, Manu, Gipuzkoako Futbol Federazioan aurkitu dugun jarrera ona eta aurkitu dugun lankidetza plan hau aurrera ateratzeko. Zuen taldea berria da federazioan, baina lehenengo momentutik adierazi zenuten euskararen aldeko jarrera hori, eta gainera sortu duzue euskara batzorde bat, eta badakit eta gaur entzun dizut, batzorde horrek dituen helburuak bat egiten dutela guk dauzkagun asmoekin eta helburuekin. Galdu egin naiz, eta irakurri egin nahi dut, eta barkatu jazu. Lehentasunetaz hitz egin dizuet, eta gaur futbolaz hitz egin dugu, baina, lehentasunak ezartzerakoan, lehenengo dira jokalari diren haur eta gazte horiek, eta gero kirol guztietara iritsi nahiko genuke, baina aukeratu ditugu batez ere, momentu honetan fitxarik egin dauzkaten kirol modalitateak horietik hasteko. Eta baita ere, kasu batzuetan, hizkuntzaren erabilera normalagoa edo naturalagoa den zenbait kirol, errugbia, adibidez. Orduan, esan bezala, helburua da, eta lehen esan du ongi Manuk, entrenatzaileak trebatzeko erabiltzen diren UEFA B eta UEFA C ikastaroak euskaraz eskaintzea. Europako futbolaren erakundeak homologatutako titulu horiek eta ikastaro horiek euskaraz emango ditugu, eta hori lehenengo pausua baino ez da izango. Pausu garrantzitsua, eta Manuk esan duen bezala gainera aitzindaria, ze gurea baino indartsuagoak eta errazagoak diren beste hizkuntza batzutan, ez delako oraindikan pausu hau eman. Beraz, erronka handi bat daukagu, zuk esan duzun bezala Manu, eta erronka horretan bidelagun, bidaide eta lankide izango gara eta helburu horrekin datoz gaur ona. Eskerrik asko zuen lankidetzagatik eta eskerrik asko guztioi zuen arretagatik.